Kaixo, gaur gurekin Maite Fernandez dugu. Maite matematikako irakaslea da eta Garaxen bizi da. Aspalditik dago gure ikastetxean lan egiten. Kaixo, Maite. Kaixo. Eta zuk zenbat urte daramuzu irakaskuntzan? Hasi nintzen karrera bukatu bezain pronto, helduen irakaskuntzan, euskera irakasten, eta gero duela 20 urte sartu nintzen ja instituto lanetan. Eta horietatik zenbat hemen? Lizarrako institutora duela 12-13 urte etorri nintzen. Zergatik aukeratu zenuen matematikako irakaslea izatea? Gustatzen zait matematikan klaseak ematea, ikasleek parte hartzen dute, banakako jarraipena egitea erreza da, gustatzen zait. Eta zer ikasketak dituzu? Karrera ikasi nuen, zientzietako karrera, biologia. Eta gero hasi nintzen ingenieritza bat ikasten, baina bukatu gabe geratu zen. Txikitan non ikasten zenuen? Txikitan ikasi nuen udal ikastolan, Iruñan. Iruñako udal ikastolan. Eta gero hortik institutora pasatu nintzen Irubidera bai. Euskaldun berria ala zaharra zara? Esan bezala ikastolan ikasi nuen, etxean ez zuten euskeraz egiten, orduan euskaldun berria bai. Eta ze kirol dituzu gustoko? Gustatzen zaidana da batez ere mendira joatea. Azken boladan ja futbola, inbeste futbol ikusita ja futbola gustoko dut ere, baina batez ere mendia. Eta kolore? Janzteko kolore beltza eta udan txuri beltza. Zer egiten duzu zure denbora librean? Familiarekin egon, haien seme-alaben partiduak ikusi, lagunekin ibili. Hola. Agur, eskerrik asko. Zuei.